Kaixo, hor dago jotaldea gara, eta itxina folk jaialdian egongo gara. Atasia telagetasia gaixotasunaren elkartea laguntze. Anima zaitezte joatera. Tabernarik Andrea baldezu hartorik, frakatxauen trukean edango dizut nik. Zure zenarrak ez du oietxek besterik, frakatxauen trukean emango dizut nik. Hartoa ematazu praka hauen truke, baina frakazadoi ezer bortetzen dute. Horrekin zuzerua ezagutu zenuke, zuzantua zarenik ez dut baina uste.